Arratsaldeon, ni Olatz Irizar naiz, Emuneko teknikaria naiz, eta azkenaldian immigrazioa eta aniztasunari buruz tailerrak eta ikastaroak eta horrelakoak ematen nabil, inguru honetan ere bai, duela gutxi Aretxabaletan egon ginen, eta oraingoan Arizmendi ikastolara etorri gara, Arrasatera, eta bertako 10 ikasleekin aniztasuna aukera gisa tailerra landu dugu. Tailerrak 10 orduko iraupena dauka, eta 2 astetan banatu dugu, 4 saioetan, 2 ordutan saioetan egin dugu. Eta batez ere landu dugu aniztasunak egunerokotasunean ekartzen dizkigun aurreiritziak, zurrumurruak eta horrelakoi aurre egiteko baliabideak, bai? Hemen elkartu diren irakasleek oinarrizko kontzientzia bat badaukate, aniztasuna dagoela onartu egiten dute, baina baliabideak behar dituzte elkarbizitzarako, bai? Elkarbizitza bultzatzeko. Eta baliabide horiek lantzen aritu gara, denen artean, eta baliabideak landu ditugun bitartean, hausnarketa kolektibo bat egin dugu anistasunaren inguruan.